Karlosek esan du bezala, argiakin elkarlanean ateratako liburua da, bizi baratzea proiektuaren barruan. Ja bost urte baino gehiago damakizkiu antzeko proiektuekin, 25 urte Karlosek esan du bezala astero argian bertan landarei buruz idazten, batez ere landaren kulturai buruz. Eta justu 25 urte baita ere ba honen liburu honen aurrekaria edo dena atera nula garai hartan Eloi Arraldizkariarekin. Garai hartan holako eromen bat emantziun, gaur egun gauza hauek danak boladan edo modan daude, baina garai hartan ba gezurra ematezun, ezta? Eta bueno, Eloi Arren aldizkarien fitxaka ateratzen joan ginean etxe barruko landareen fitxak, hori da, eta gero liburuzka batian bildu ginen. Eta, bueno, ba, haren ikusitarek baia bere bidea intzula eta, bueno, ba, jendeak oain, bueno, beste eske batzuk daudela eta, bueno, ba, mundu hau asko aldatu da, ezta. Gara jartan etxe barrurako landariak deitu nuna, ba, oain etxeko landariak da, hain justu, ba, etxegokuak bialako, ez da, eta etxiak beste kontzeptu badulako, ba, barrua, balkoia, etxe ingurua. Eta, bueno, ba, baita ere, ba, gauza asko aldatu dialako, ez da. Bai, ze landare klase erabiltze dian, garai hartako asko abandonatuta dauzkagu, berrik etorri dira, berri asko etorri da, eta horrek ba, beste bizitasun bat emate jo, ba, beste, ikusi beste ikiz dago, ba, muntxeetan ze mugimentu da hon, etxeetan ja ze landareekin ze zaintza lanak hartze ditugun, eta bar, ez da. Bueno, lehenengo gauza, aipatu nahiko nuke, ba, liburu hau egiten, ba, laguntza berezila edukidet, ba, batez ere ba, argazkilari lanetan hemen aidan Daniren aldetikan, ba, beria di argazki gehienak, baitare Maitane Gartzi Handia, hemen daukagu baitare ba, diseinua beria da, eta egia da ba, izugarrizko lana egindula, bueno, nahi bintzat ikeragarri gustatzen zait, eta bueno, ba, eskuartian izan duen jendiak ere ba, antzeko sensazioa daka. Eta baitare esker berezik eman nahi nizkioke, ba, Endanea mintegileai, ba, bueno, han bertan ateratzen utzi dizkigulako argazki gehienak, eta landariak ere beraie jarri dituztelako argazkitarako. Ez eta aipatu gabe utzi nahi, liburu hau baitare, ba, nire liburu nik usango nuke danak bezala, ba, ez duela landareetaz hitz egiten, baizik eta gutaz eta guk landareekin daukagun pertsepzioaz batez ere, ez da. Argazki batzutan hau oso nabarmena da, baina ba, eta ere testotan, ez da. Eta, bueno, ba, aurretik atzean, bueno, nik askotan otxura dakat atzetik aurrea irakurtzeko gauzak, horretik garrantzitsua da, ba, azkeneko horrin jartzen duna baitare, eta, bueno, ba, atzetik hasiko gaginak, ba, lehenengo gauza jartzen duna da, Jose Anton Artzeren esaera bat, ez da? Ba, liliak ederragoak dirala norbaitek usaitzen ditu nian, ez da? Eta loriak ere berdin. Loriak, ba, etxeko loriak, ba, bat ematek zaintzen ditu nian edo bere gozatzen du nian berarekin, ba, ederragoak dira, ez da? Eta zaintzen duna ere bai noski. Beste aldeko aurrea jote bali magea, bueno, ba, sarreran aipatu ditudanak, ez, egiliak, eta gero baita ere, lehenengo horrin jartzen duen esaera da, landariak zaintzea arte bada. Eta nabarmena da, artista zein dan, ba, balkoita behidatu besteik ez da, ez? Aurreko batian elkarrizketa bat itesiaten ean, esatesiaten, aber, Donostin, ze lorategi edo ze tokia aipatuko nuken bereziki, ez da? Eta nek esaten dut, ma, Donosti bereziki herri itxusila dela lorategin aldetikan, zaintza oso txarra egiten dela, eta, bueno, hor bakoitza bere ardura ditu, baina balkoitan oso ederra da. Eta ikusten dira ehozein tokitan balkoi oso jantzik eta oso politiak eta nun nahi. Eta hor dut, hor bereizten da arte hori ez da. Eta jartzen dut, landariak zaintzea arte bat da, eta da itxoiten jakitearen artia. Hau da, landariak ematen digute, baratzan gertatzen den beste gauza bat da, hau baitare, eta da denboraren
bueno, beste maila bat, beste, ez dakit nola esan, beste neurri bat. Orduan, landare bat ekarri, itxoin loretzea, haunditzea, azik ematia gero ugaltzeko, orduan, bueno, ziklo natural hoietara lotzia bakarrik, ba, gure egunerokotasun artifizial hortatikan, ateatzia bakarrik, ba, landarian lan haundioa da, ezta. Eta, bueno, gero liburuaren dedikatoria ikuste balima ezute, ba, bueno, aipatzen ditut nire bizitzan, ba, landareietaz, ba, bueno, ba, nik dakitenan parte haundi bat erakutsi daten emakume mordo baten izena jartzen ditut, jartzen dut. Eta, bueno, esaten dut, landareekin hitz eginez zaindu gaituzten emakume guztiei, eta bihotz garunez haienak jarraituko duelakoan. Haienak joko bat da, jende, baten batek izan dit, gaizki idatzita dago haienak. Haiena da beraiena noski, baina haiena da baitare bakizue landaria azteko babarrunak eta landare asko igokarik ematen duten haiena, ezta? Hau da, harrapatzen eta juteko botatzen duten puja hori da haiena, atxe erdian duena. Eta, bueno, haiei eskaini nahi diet batez ere liburu hau. Eta gaur, ba, nerekin hemen egotian hain nun aurkezpen honetan laguntzaile lanetan Andul Lertxundi, ba, bea oso gogoz etorriko zana, baina, bueno, arazo batzuk izan ditu eta ez da posible. Hain justu, ba, aur azkeneko atera nun liburuan, egun damaika ostoz eta horriz jantzi, hau da, 25 urte horietako 111 artikulo aukeraketa dau, baina aukeraketa hori nik ez dut egin, baizik eta 25 pertsona desberdinek egin dute, ezta? Eta tartean dago Andul Lertxundi bea. Eta beak prestatuzun bere artikulu, aukeratutako artikulu horien sarreran aipatzen du nola emaztia hil zitzaionean, ba beak etzekila zer egin etxean zituzten landari horiekin, ezta? Arek hain ondo zaintze zitunak eta hitz egin ite zilela eta bueno, bueltan edertasun hori ematen zilela, ezta? Ta bueno, ba nola hoi aipatzezun hain justu hemen, ba horratik han deitu nion. Baina bueno, pena da. Ordun hitz egiteanak ba badu zaintzaren zentzu hori, ezta? Eta zaintza, noski, zaintzen zaindu behar dugu, maite dugun hori, ezta? Eta hemen aipatzen dut sarrera-sarreran, ba nola gu bezalaxe, ba landariak badiala nor. Hau da, idea bat, etengabe errepikatzen detena, zatik, oaindikan jende asko ez da jabetu hortaz, ez, landariak ere badirala nor, eta ikusi besteik ez da hau zetratu ematen zaien landari asko, ez da zuaitza idi, eta bar, ez? Landaria badira nor, geu bezalaxe, eta badakigu nor dena gure aldamenean hazi, bizi eta lorez loratzea nahi badugu, maitatu beste aukereik ez dugu. Ba, gure ingurukoak, gure umiak, gure familia, gure lagunak. Badakigu hazi, bizi eta lorez loratzea nahi bali madugu, ba, zaindu edo maitatu beste aukereik ez dagoela. Ez da. Eta gero esaten, landariak maite dituztelako emakumeek loratze daño maitatu eta beraiek ere landareetan loretzen dira. Ba, nik bizitu detena da nire inguruko emakumeekin da bereziki sentitzen dute, ez? Ba, landare bat ondo da honean eta loretzen da nian, ez da? Ba, beraiek ume bat izaten duten nian bezala, ez da? Eta emakume horiek ez diete landare esaten. Osea, adibidez, gure amantzako hau ez da landare bat. Bereik, esaten diete loriak. Loriak eostean ikua, loriak ekartzean ikua. O loriak hor daude. Ez dute esaten landare. Orduan, bereientzako ja da sublimazio bat, da lore bat. Karo, guretzako ere guk esate badeu landare bat edo lore bat, ez, pentsa poeta batek, ez du berdin erabiltzen. Eta beraiek hori ja betidanik daukaten, bueno, eta landareetan pentsatzen duen emakumean erentzi bada hoi, loriak deitzia. Horratik hemen izenburu bajarren unean, beti zalantza eukidet etxeko loriak edo etxeko landariak. Gertatzen dena da, ba, bueno, ba horrek nasketa handi bat ekarri dezakela, baina ba ez pare sarreran hoi jarri dut. Eta bueno, ja, ba, liburuan mamia junezkeo, ba, hasieran ba, bueno, kapitulo desberdinak daude, ba, batetikan landaria nola aukeratu, gu etxe bat ekarri nahi, etxea ekarri nahi duenean lore bat, nola aukeratu, ba, ze bizileku auki erdegunan arabera,
geho ze zaintza lanak, no? Ba, argilan aldetikan, elikaduran ikuspegitikan, loreontziak ze garrantzia dakan, lurrezko izan, plastikozko izan, hidrolorontzi bat, ureztatze sistema daukana, gero, zel nola aireztapenak nola egin, bueno, ze temperatura behar duten, birlandaketak, hau da, gugu loreontzi batetikan beste batera pasa behar dugunean, ze lan egin behar ditugun, ezetasuna, etxe barrutan oso importantia da, landare askok eta askok ezetasuna ondila behar due. Eta guk, hain justu, etxeak berotu ditugu eta lehortu. Hau da, guk, pentsatu behar duguna da, batez ere barrenen dauden landareetan, balkoikoak eta desberdina dian oski, hemen kanpoan ditugun landariak ez dira biziko barrun. Hau da, kanpoan bizi diana, kanpoko baldintzak behar dituzte. Ba, udaran berua, lehorra, egun luziak, argi asko, eta negun, ba, egun motxak, ilunpia, freskura. Orduan, ze gertatzea, guk etxe barrun baldintza horiek zeharo aldatzen ditugula. Orduan, guk gure etxe barrua normalian ia urte guzti 20 graduta egongoa, hor tankera hortan, ez da aldaketaik, eta argi kopuruan ere ez dago aldaketaik. Udaran argi asko dago, eta neguan argila piztutze dago. Orduan, barruan euki behar ditugun landari horiek, baldintza horietara ondo egokitzen dianak izan behar dira. Eta hori dira normalian tropikalak. Fijatze bali mazate, barruko landareetan, geofitxatan, ba, bakoitzan nundi datorren, eta bere historia jartzen detenean, ba, gehienak izango dira, ba, zona tropikaletakoak, Brasil, Ertamerika, Karibe, Afrika, Asia, Ozeania, orduan, mundu bortatik handatozen landari ardiak egenak. Orduan, ezetasuna kasu hortan oso importantia da. Argiko purua berdina da, egunan luzerua berdina da zona tropikaletan, baina ezetasuna ondila dago ambientian. Horretikan oso garrantzitsua da, geho, fitxatan eta trikimailutan aipatzen danean ureztaketan, ostoetako espraian laguntza. Edo jende askok egiten duna, landari hartu, eta dutxan barrena eman, eta bustion bat eman. Eta utzi hor, beha lehortzen, eta horrengo goizian, atera. Orduan, ezetasunarena eta instatziana, lainoztatziana oso garrantzitsua da. Gio, oporraldia jute gehanean, ba, etxe barruko landariakin, ba, nola asmatu, ba, ureztatuta edukitzeko. Inausketa egin behar bali ma, ugalketa, ba, azitik ugaldu, edo gehienetan egingo duguna da, zatitu, edo eskejiak nola egin, gaitzak eta izurritiak, gauentzako sendabide naturalenak, eta gero, kapitulo berezi bat eman diot, baitare, etxe barruko airia garbitzen laguntzen diguten landariak, eta hau geho eta garrantzitsua hau da, gero eta ikerketa gehiago da honen inguruan, batez ere toksikoak dian produktotan, zetik kontuatu gabe, toksikoz inguratuta gaude. Gaur egun hemen egiten nahi dian azterketatan, ikusten nahi dira hemen bertan, Gipuzkoan bertan, arazo oso larrik dauzkagu airearen kutsadurarekin. Eta hemen aipatzen ditut, benzenua, xilenua, amoniakoa, trikloroetilenua, formaldehidoak, orduan badaude landariak hoik xurgatzeko eta airea garbitzeko balio dutenak. Eta hemen jartzen dut zerrenda, eta dia barrun bere fitxa daukaten landariak. Eta gero ja badaude landarian fitxak esaten nahi naizena. Eta beti zea berdina daukate, sistema berdina da, landaria orokorrean erakusten digun argazki handi bat, landari horren jatorria, izena, nondik datorren, eta bere historia, gero deskribapen tekniko txiki bat, jakiteko igokarila dan, sustraiak emate ditu adarretan eta orduan aldaskak egiteko oso erresa da, eta barreta bat. Eta bariedadeak, hau ere oso importantia da. Zatik, geho eta bariedade gehiago daude. Orduan, gu landare bat oinarrin eukidezakegu, baina gero klase pila bat daude landare horrenak. Adibidez, sagarra da landare bat, baina sagar klase pila bat daude, ez da, hemen berdin. Orduan, hemen 82 landare bildu dira, baina 500 bariedadea aipatzen dira landare horienak.
Orduan ba, batek osto berdia eduki berrian, ba ertza txurila daka edo barrua horia daka, edo hiru kolorekoa da. Gero kapitulo importantea beti trikimailuak, ba landare honek funtzionatzeko ba takit, ba nahita nahi ez illa bete berdian gauzak, gaitzak eta izurritiak eta gero eskubita beti daukagu fitxan daukagu oinarri-oinarrizko gauzak. Orduan, hasi kanpokoa edo barrukoa dan, edo biletako balio du. Zatik, etxian lehen esan dizuetena, ba, bai, balkoikoak eta danak sartu ditut. Gero, zenbat argi behar du, ze temperatura dan egokia behetzako, ze ureztak eta sistema erabili behar du. Hau da, platera ura jarri behar di jau, ura lurretikan bota behar di jau, espraiakin ostua busti behar ditugu, edo urez beteta daun ontzi batean sartu behar dugu. Gero, ongarriketa. Ongarriketa baitare lurrari eman behar diagun, ostotatik ematen diogun, edo ureztak eta urai naztuta. Eta gero, ugalketa. Orduan, hori dena dago, hemen ertzeko fitxa, esango genduke, laburpen honetan. Eta honetarako prestatu dugu atzeko solapan, esplikazioa, hemen azalduko zaizkigun, zea guztik, datu guztik, esplikatuta. Orduan ba, edozein fitxatara juten gehala, ba, beti esplikazioa hemen aurkituko dugu. Eta barruan dagoia testua, hau zabalduta, ba, ze esan nahi duen, eta bar. Orduan, esaten izuena, ba, hemen, hola, 82 fitxa daude, orden alfabetikoan jarrita, euskerazko izenakin. Hau da, guain dala 25 urte inun liburuan, ez zegoen euskerazko izenik. Asko jota, orduan, ez dakizen batean genitxun, baina 60 bat landare, 80 ez nahi zogatzen oso ondo. Eta bat dozenan batek eukiko zuten euskerazko izena. Eta orain nire ustez liburu honek dakarkin aportazio garrantzitsuenetakoa da, hau da, hauek danai ja izen bat jartzia proposatzen da. Batzu badaukatena, ez? Baino beste batzuk nik proposatzen dituten izenak dira. Eta bueno, nire ustez hau da oso garrantzitsua, euskeraz ez da olako lanik egin da. Eta bueno, nik ustez egin behar diala olako gauzak. Jote bali magea inglesia edo frantsesia edo italianoa, ba igual landare, hauetako landare bakoitzak 8 izen ditu. Guk ez dago ez da bat bera ere. Ordu nik egin detena da, izenoi jartzeakoan, ba, ju naiz, jatorrizko tokira, adibidez, hau, espatifiluna, oso tipikoa dela. Bela zuria. Bela, ba, bueno, ba, loria ematen dulako bela baten, barku baten, bela baten forman. Baina hori ez da orderaz, ez du izen hori. Eta inglesez ere ez du izen hori. Baina adibidez, Jute bali magia Kolombia edo Venezuela, bera jatorri hortakoa dela, han hola deitzen diete. Orduan nik euskeratu detenean, jatorrizko beraien izena erabili dut. Edo beste batzutan, ba, mundu guztin izen bat daka. Orduan ba, hori da erabili detena, euskeraz jarrita. Edo ba, jatorrizkoa oso komplikatua da, adibidez, ba, Tasmanian nola erabiltzen dute hengo indioak, ba, da, izen illa itzulpenik ez dakana. Orduan, ba, erabili dut, ba, beste hizkuntza guztitan, gehienetan erabiltzen den izena. Bueno, ba, orduan, esate izuet, ba, olaxe da, eta bukaeran, 82 landare horien ondoren, dator, nahi beti gustatzen zaiten aportazioa dela hiztegia, oso garrantzitsua da. Azkenean, jakin behar duguna da, liburu hauekin ze egiten nahi gehan, ez da? Liburu hau inglesez ateako bagenduke, ba, seguruna hiztegilik ez genduke biharko, batez ere gaur egun. 19. mendian edo 20. mendian atea ezkeo, ba, igual, oraindikan ere hiztegia jarri beharko genduke, ez da? Gaur egun daukagun konektibidadiakin, ba, hitz bat ulertzeztezunean tita bilatzezu ez.
Baina nik uste dut oraindik ere euskeraz proposatu behar diala, hitzak, izenak eta eskuera eduki behar ditugula. Orduan ba hemen batez ere landaren deskribapenetan erabiltzen dian hitzak, ba hemen hiztegi hontan topatuko dituzue. Eta gero bukaeran dago landaren bilabidea. Orduan hemen daude, ba lehen esan dizueten 500 variedade horiek orden alfabetikoan, bai euskerazko izena duna negritan dago, orduan ikuste da hau ja fitxa bateago aztila, eta aldiz bestiak dira landare hoien variedadiak aipatzen dianak. Baina, karo, zuk adibidez, ba, irakurtze bat zu, ez dakit nun, o ikuste zu argazki bat eta esate izu, hau da, ez dakit zein landare. Eta, karo, igual da, hau variedade hauetako bat. Eta, orduan, ze horrita jo behar dezun, ba, landare horren fitxa topatzeko. Eta gero bukatzeko, ba, bueno, ba, bizi baratzea proiektuan, ba, gure lagunak diran, ba, jendian aipatzen dugu. Ez? Ba, kasu honetan, ba, Indanea, Alkartasuna Kooperatiba, bueno, ez dakit nahiz guatzen oso ondo, zein gehiago ditugun. Hoi, Carlosek gehiago dakit nik baino. Karabeleko, Indanea, Alkartasuna. Eta sarreran baitare aipatzen ditugu, ba, Lafit, Iparraldeko Lorazantza zentro garrantzitsu hoi. Eta hoxe da, orduan ba, asko kontuatu gabe, ba, ikaragarrizko ladrillo zarratea zaigu, 240 horrikoa. Baina, bueno, nik uste etxeko landaretan interes minimoa dakan jendiantzako ba, oso interesgarria dela. Eta, bueno, ba, oraindikan bide luzia egiteko moduko liburu badeula iritze zaitu.